Bueno, Lur, gure galdera saltzera gustatu bazaizkizu, itxaron ze ekarri dugun jolasa are gehiago, Bueno, ez dakit duzu, konkiseko froga bat ekarri dugu. Txerriaren froga, mitikoa, baina veganoa, ez? Hemen gara inklusibes, eta orduan egingo dugu veganoa sandiarekin. Ondo, iruditzen zaizu. Zugar gustatzen zait sandia. Increíble. Ni lehiakorra naze. Nik irabazingo dut. Bai? Ni gongo nintzen talde urdinen ere bai. Frikis nire bai. Total. Bueno, Lur, ikusten duzu, jantzi-jantzidekin gaudela, Ze oso guapos, dotore. Prest haude? Bai, urduri nago. Urduri? Nire bai, Ez ere, muturrez aurrera nahi gaina. Gehien hartzen duenak irabazten du, bale? Bai. Venga. 3, 2, 1, denbora! Ai, ama! Lur, zuretik hartu dut, Esto balillo tramposo! Ezin da jori. Ez que potekoak die, Ezin da! Bai alda. Joko esto piak. Zuni zertan hau ja, Denbora! Hala! Bueno, nik uste dut irabazle argi eta garbi ni izan naizela. Ez broma da, nezu izan zara irabazle, hashtagan konkisera urrengo ediziorako. Pitxatu ja. Bueno, Lur, errezagoa lasaiagoa txerriarena baino. Divertigarriagoa. Divertigarriagoa, ez da? Bai, hori bai.